Eta, bueno, zuk nahi duzunean, Vale, primeran. eh? Bagoaz. Ok, venga, aurrera. Les mans caminarem els passos d'altres peus. Goizerokoaren lehenengo orduan, goizeko 10:40 minutu, puntuan, irrati bidez eta Twitch bidez ikusgai sustatuko lagunak. Luistxo Fernandez, egunon. Egunon. Zer moduz? Bueno, pues, albiste teknologiko euskeriko hauek emateko, prest, sustatu komentatu izan ditugunak azkenengo egunetan, bat edo beste irratirako eta Twitcheko gure zuzenerako. Hori da, eta, bueno, aurreko saioetan adimen artifizialaren inguruan hitz egin genuen, pila bat, ikusi genuen itzulpenaren mundu berri hori, eta gaurkorako ere zerbait ekarri duzu. Bai, barkatu tabarra, baina espetakularra da. Lehengoan demo txiki bat egin genuen zuzenean, Bai. Seamless izeneko tresna batekin, non euskeraz grabatu genuen, eta prozesatu ondoren esandakoa entzun genuen espainolez, frantsesez, inglesez, eta beste hizkuntzaren baten. Bai. Galesez ere. Gales, bai. Bai. Bueno, pues alako horrek ez du, bueno, ez du oihartzun handirik jaso, tresna horrek, erabilpen txikia dauka, baina aste honetan eztanda egin du beste batek. Bueno. A ber, irakurriko dut, nola duen izena. HeyGen izeneko enpresa batek Video Translate izeneko gauza bat atera du, bideo itzulpena. Hiruzpalau hizkuntzarekin edo lauzpabost hizkuntzarekin funtzionatzen du. Eta ezin izan dugu zuzenean probatu, ze hainbeste jente joan da, eta doako demoak egite dituzte, baina eskatu ezkeo, emate izute txanda, begira. Bai, ebakuntza bat diteko moduan. Bi aste barru ikusiko duzu emaitza, orduan. Prozesatze gaitasuna daukan gauza bat da, eta oso polita da, bueno, polita, eta ikusiko dugu, baina honekin esan nahi dudana da, laster iritsiko garela ni eta zeu hemen horrela euskeraz ari gara, eta tarteko prozesatze batekin gaztelaniaz eduki genezakeen aldamenean beste Twitch emisio bat, eta gu biok gaztelaniaz edo alemanez arituko bagina bezala. Edo beste adibide bat. Gaur egun Euskal Telebistako albistegia, ordu bietan ematen dute. Ordu bete beranduago teleberri espainolezkoa ematen donean ETB bik, legoke egin beharrik. Imaginatu, euskarazkoa prozesatu, aurkezle berak, azken batean albisteak eta klipak berdinak izaten dira, Euskadi Irratia eta Radio Euskadi ez bezala, ez daude bi erredakzio desberdin albistetarako, ETB-en dago albiste erredakzio bat, telebistarako, eta orduan albiste berak emateko, nahikoa izango zen, euskaraz emandakoa, gero prozesatu eta ordu beteren beranduago, erdeaz ematea. Bueno, posible da, ontsi ikusiko dugu. Partekatuko dut, albistea, atzo atera genuen. Hau ez da, botoi bat sakatzen du, asmatzen badut. Gogoratu, Twitch bidez, ikusgai gaudela. Bai, bueno, entzungo dugu ere, ikusiko dute Twitchekoak eta zeuk ere anaitze, baina entzun da ere konturatuko gara. Bueno, hemen partekatu dut pantalla, eta Bertin Osborne delako bat, eta beste gizon baten, lehenengo adibideanik hause ikusi nuen, emango diot, eta partekatzen dugu. So, supposedly this is a vocal translator that's drag and drop, so I can just drop this in, and it theoretically should just make it the new language. And then also, it should translate my lip movement so that it matches that new Ari da inglesez esaltzen zerbait?
I am required to Hogeita hamar stop for at least segundu. 30 seconds to even use this thing. Esaten nahi So da, bueno, I grabatzen guess nahi naiz, lenguan I'm esan gonna keep genuen going bezala. here. Bai, hori da. Izar gana askorik ez. So I don't have anything else to say in particular, but Ez daukete zer gehiago esateko. Hori da. Bai. make some Eta really orain? cool translating clips. Oh, there we go. D'accord. Donc apparemment, c'est un traducteur vocal qui est glissé-déposé. Donc je peux simplement le déposer et théoriquement, cela frantsesez devrait esaten ari simplement da, le rendre dans la nouvelle langue. ikusten Et duzue, aussi, no? cela Eta devrait anaitze traduire begira, les Bai. mouvements de lèvres Espainiak pour qu'ils ere correspondent à frantsesera cette nouvelle aldatu langue. dizkio. Donc on verra comment ça marche. Bideoa pixkat Je suis obligé de eraldatuta parler dago. au moins Bai, 30 bai. secondes pour utiliser Jarraian ça. ikusi dugu, Donc je suppose que je vais tartean continuer bideoa ici. prozesatu dio eta berak itxatzi du, ez da Donc je n'ai jarraian, rien d'autre à prozesatze dire. bat egongo da tartean, J'espère que baina cela emaitza, fonctionne bien et crée des clips de traduction vraiment cool. Nous y voilà. In Ordnung. Angeblich ist dies ein Vokalübersetzer, der per Drag and Drop alemanezko funktioniert. bertsioa. Also kann ich das einfach fallen Nik bakarrik lassen. grabatu du Und gizon honek, theoretisch hau, sollte es die neue Sprache inglesez esan machen da, Bai. und dann auch meine Lippenbewegung Eta übersetzen, damit sie zu Espain dieser neuen mugimendu eta Sprache passt. guzti alemanez Also ikusten werden wir gara. sehen, wie Bueno, es funktioniert. stop emango diot, eta beste bideo batzuk ikusiko ditugu, Vale. Bertin Osbornerekin. Egon jala 25 urte gizon honek halako kontaktuak edo ligeak egiteko programa moduko bat aurkeztu Bai. zuen telebistan, gauza bat pixkat inklasifikable, baina han esandako gauzatxo batzuk itzuli dituzte. Aber ondo pasatzen da hau bideoan. Ez doa. A ber, itxoin. Edo orain uste dut badat horrela, Bai. emango diot. Bai, kargatzen ari da. Hortxe. Is it possible? It's just that women are absolutely extraordinary. The three, each on their own, provide a second chance. Some because she looks pitiful, and others because she Azpidatzita ari gara, originalki esan give the zuena, second chance. esan zuena Bertinek, Experienced a misfire in my life and they baina didn't answer the phone. inglesezko ahotsa One hau, day, I recalled that berea it was da. a historic event. I fell asleep. You don't know what a disaster? I came and I said there, I. What? To sleep, I fell fast asleep. He never answered the phone. Is it Izugarria da. Bai, eta... Hizkuntza gehiagotan jarri dute? Bai, italiano, saber uste. será possível? As mulheres são incríveis. Ez, Portuguesez. hau da portuguesez. Bai. Será possível? As mulheres são incríveis. Cada uma delas dá uma segunda oportunidade separadamente. É verdadeiramente fenomenal. Algumas porque ela parece com cara de pena e outras porque ela diz que é um desafio. Mas todas as três dão a segunda oportunidade. Eu já tive um problema de ereção na minha vida e eles não atendiam o telefone. Bai. Dia eu me lembro que foi um momento histórico. Perfilez jartzen Dormi além disso. Desastre. Eu era um canhão, vinha e disse ali, ai, o quê? Dormi, fiquei frito. Nunca mais o telefone tocou. Ala ere, efektua da. Hortxe, ikusten da, bai. Efektua, bueno. Alde batera begiratzen duenean. Bai. Bueno, orduan, bai. lehen esan dudana, gaur egun, bai, hitz egiten aurkezlea, eta gaztelerazko aurkezlerik ez da behar. Ordu beteren buruan prozesatu dezagun, eta albiste berdinak gaztelaniaz. Delako tresna hau esan dut, ikusi dugu hizkuntza handi batzuk, alemana, frantsesa, portugesa ikusi dugu, hemen euskerazko aukerarik ez dago, eta gainera, hau profesionalki erabiltzeko, pagatu in behar da, demoa, 15 eguneko itxaron zerren dauka, prozesatze eta makinen aldetik sistema potolo eta garestiak dira, baina nik uste dut demokratizatuko direla, itzultzaile automatikoak testuarekin denon eskura dauden bezala euskerazkoak eta ondo dabiltzanak, teknologia hau ere euskarazko eta lenguan erakutsi genuen beste tresna hartan, euskarara ere iritsiko dala, eta bueno, ez dakit, bagabiltza bi aste olako demoak egiten, ez dut uste ni hola zuzenean egin, eta
eta espainolez entzutea datorren astean, edo ez da ere datorren hilabetean ikusiko dugunik, baina... Baina hor dago, jada martxan. Nik espero dut hori ikustea. Martxan, geure agotzekin, eta geure irudiekin, euskaraz jardunda, eta beste hizkuntza bateko output edo irtera batekin, eta alderantziz, norbaitek Bertin Osbornek zerbait esan balin badigu, konektatu berarekin, olako telekonferentzia sistema batekin, eta guk euskaraz gero ere lan munduan hizkuntza kasu askotan muga bat izaten zen. Halako tresnekin muga horiek gainditu. Gardentasun bat, hemen irakurri nuen gauza bat, iritzi kontrajarri bat, hizkuntza jakiteak balioa galduko du, ze azken baten norberak edo ezain hizkuntzatan egin, eta itzulpen automatikoa enkargatuko da tartekoaz, ezta? Alemaniarekin lan egin behar dut, eta ez dut alemanez jakin behar. Ez dakit, nik ikuspegi optimista batetik, gu garen bezala, hizkuntza gutxitu baten hiztunen ikuspegitik, alderantzezko ikuspegi optimista bat dauka. Eta netako balia handia dauka, norberaren hizkuntzan egina izateak, eta etorkizun teknologiko eleanitz bat posible dela ikustea. Eta gainera, hizkuntza txiki batzuetara ere iritsi daitekeen teknologiagatik. Ze badauzkagu zantzuak, hau, hizkuntza txikietara, ez guztietara, ez desagertzear dauden, zer esango dut, oso hizkuntza gutxitu tribaletara, baina beste... Hemen gaudenontzat, interneten gaudenontzat, behintzat iritsiko dela, eta eleaniztasunaren aldeko seinale bezala hartzen dut. Bueno, geroak... Beste ikuspegitik, bai. Bai, ni hizkuntza jakiteak ez du balio du. Bueno, ni balioaren alde nago. Orain arte balio izan digu, borroka egiten ari gara, eta, bueno, borroka honetan, tresna hauek nik lagungarri ikuste ditut. Hori da. Beste tresna bat, adimen artifiziala, hoxe, aurrerapen handiak ematen ari direla, adimen artifizialean, eta aurrerapenak beste albiste bat partekatu duzue, ETBek plataforma bat kaleratu duela. Bihar, primeran, deitzen da, eta bihar izango da. ETB-ren streaming plataforma. Orain arte egon da hor artxibo moduko bat nahieran izenekoa, horren evoluzio txukunago bat izango da, ezin dizuet deskribatu irudi batzuk eta erdi demo bat ikusi izan dut. Eta, euskarazko eduki askorekin nomen dator, baina ez bakarrik euskaraz, erderazko edukiak ere badatoz, eta eduki berri batzuk ere bai, Eskandinaviako telesail batzuk bertako hizkuntzetan, baina euskarazko azpidatziekin, eta lako nobedade batzuk komendatoz. Bihar webgunea estreinatzen da, eta aplikazioarekin ere badator, hau da. Smart TV batean Netflix ikusi daitekeen bezala, eta Smart TV batzutarako ere, omen dago, baina bestela telefonotik bidaltzen duzula agindua, HBO, Disney, hauek hola funtzionatzen dute, horrela funtzionatuko du, primeran. Bihar ikusiko dugu, eta torna komentatuko dugu. Bai, nola da funtzioa, baina, berriro ere kontu hau beste tartean izan den beste albiste errebindikatibo batekin lotu daiteke. Ze, kanpaina bat aurkeztu da, aldatu gidoia izenarekin, eta hainbat erakundek sinatu dute. Eta, ikusentzunezko politika aldatzeko eskatzen zaio Jaurlaritzari eta EITB-ri. Bastante errebindikatiboa da eta kaina ematekoa da. Sinadura bilketa bat dago instituzionala eta pertsonala ere bai, baina, puntu batzuetan inziditzen dute. Euskarazko ikusentzunezkoen ekoizpenean gehiago inbertitu behar dela, eta ez gaztelaniazkoan desoreka dagoelako. Eskatzen dute eduki sorkuntzan EITBek ehuneko 75 euskaraz egin dezala, eta ez orain, eta emanaldietan, aurren emanaldietako nuko 50 gutxinez euskaraz bikoiztuta ondadila. Bikoizketa eta izpirituren aldeko eskaerak daude.
Mhm. Beste plataforma, jaurlaritzari eskatzen zaio, beste plataformetan euskarazko edukiak integratzeko ahalegina egitea, eta legeak eskatzen diela gainera Netflix eta hauei Espainiako produkzioak egin behar dituzte horietan portzentaia bat deintzat hizkuntza gutxituetan izan behar dela, eta horrengo gorakizuna, eta, bueno, a ber, zema puntu dira, zazpi puntu oroar, eta bueno, pues horixe. Bueno. Primeran plataforma kasetuko ditu aldatu gidoiaren asmoak, bueno, pues ez dut uste. Baina, bueno, pues, aurrera pausoa izan daiteke, ikusiko dugu, ze eskaintzen duen, eta bestela, bueno, aldatu gidoiaren, gidoia aldatzean alde baldin bazaude, pues hortxe dago, aukera, ez dakit, Sinatzeko eta. orain ez dago gorratzen helbidea dan aldatu gidoia.eus, hori izango da, bestela sustatuko portadan hortxe dago, benbeian, eta bueno, kanpaina bat, beste kanpaina bat ere badugu, euskararen hezkuntzan euskara, EAEko hezkuntza leian euskara Bai. gehiago agertu din, kasu honetan, euskaragehiago.eus izeneko beste sinadura bilketa bat ere abiatu da, hori 3 probintzietarako, eta, bueno, pues, erreibindikazio plataforma pare bat, ere sortu direla aste honetan, horixe. Begira, azken berriak, sustatu.eusen ikusgai, irakurgai, eta aipatutako helbide guztiak eta link guztiak txertatuta albisteetan. Luistxo, hementxe amaituko dugu? Bai, aste honetarako pixkat egin dugu, entzun ditugu beste berriro ere ahots bitxiak hortik, eta torren astean, bueno, a ber, igual primeran konektatzen gara, eta a ber, zer eskaintzen duen, ikusten dugu nola bilen, primeran. Eta horixe. Oso ondo. Mila esker, Luistxo, beste behin guran egoteagatik, eta hurrengo ostegunen arte. Datorren aste arte. Agur. Ondo izan, agur.